uztarrik eurekin. Eta hau da gaurko Joko Olimpikoetako jokue ping-pong. Bueno, Gabon familia, Eta hemen danetik dakau, Maie paie, sare paie, pelaz begixe, eta pelotak batzen ditxuna. Bai, eta bingoko mutila beha. Eta gujo lastu miren ekezekisa, baina miren, ikusten zaitut pizkel nerviosa, urduri. 5 puntu ingo ditxu, etxeko be, adi, atento. Oso urduri nago, bostera. Una naizela, jama. Ni markadore, 5, bai? Galtzen aldi maet, enator gehiago. Galtzen de telebista utzite. Venga, va. Venga, va. Batut. Lentantu atxurren alde. Ez, txurruna da. Bi 10. Bat. Bat parrandani. Viva. Gabon. Gonzalo. Va, vivat, eta? Vivat. Venga, va. Pipo Bizarra. Hiru bat. Juan da pilota. Urrengo pelota, Horda. Baina non da? Venga, va. Egin apustu. Hiru bat, venga, va. Eleku poia ditu. Venga, miren. Dale. Nik hemen formatu bat ikusten dut, Bai. Bai. Barkau. Ojo zeunian, 2 más da. Vale. Hombre. Hori zupatzen guk ez dakigu. Hori hola da. Hiru. Ya está, empate, venga ya, Bat? Bueno. Ai, nervioso eta dana, nago, Va. Izerritan zaude, txurru. Ai! Ostras! Hala. Bai, matchball! Gancho eta matchball! Hori izan da... Txokora, Lau eta hiru. Venga, txalo, pixka, txalo. Venga, Parte hartzea garrantzitsuen. Azken taldu. Launa! Ja nekatzen nahi. Oso ondo jokatute, bueno, familia. Txurru kalaugarrena, eta Nogales bosgarrena. Ez. Baina tlau. Txurru potro. 5, bueno. Baina itxindu zazu, esan egia. Mire, cariño, eta bien bez nahi irabazi. Bueno, familia, epaile muguen oso dizkarek asko. Eta, barrura, beste partidu dakagolako. A ver, ni beste bara ez gero, 5 eta 4, beste ronka baten ikusiko da.